Kaixo, proiektu hau ez dagokio matematikari, baizik eta teknologiari. Zehazki DBH-ko lehenengo zikloko elektrizitate gaiari eta honen barne OHM legeari. Askotan ikusi dut OHM legea lantzean ikasleek egin dezaketela problemak formula aurrean izan da edo memoriaz ikasita, baino hala ere zaila egiten zaiela magnituden arteko erlazioa ikustea. Adibidez, nik aldetzen badiet, erresistentzia ez da aldatzen, baino intensitatea gora jo du. Horrek zer esan nahi du tentsioarekiko, tentsioa gora egin du, bera egin du edo ez du tentsioarekin zer ikusirik. Horrelakoetan, asko geratzen dira zer esan jakin gabe. Ordun, liburu hau sortu dut laguntza grafiko bat bezala. Hiru kapitulu dauzka eta kapitulu bakoitzean aldagai menpeko aldagaia da magnitude bat. Adibidez, lehenengo kapituluan on hemen intentsitatea aldatu dezakegu iristagailuz edo zehatzago eskuz eta erresistentzia aldatu dezakegu. Zer gertatzen da? Guk intentsitateari hainbat ampere ematen badiegu eta erresistentzia OHM gehiago edo gutxiago ematen badiegu, ikusten dugu zer gertatzen den tentsioarekin. Aldiz, erresistentzia geldi geratzen denean eta tentsioa igotzean edo jistean, ere ikusten da tentsioaren evoluzioa. Bueno, behin honekin pixka bat trasteatuta, badaude galdera pare bat eta gero problema kalkuluko problema bat. Eta beste kapituluak berdin. Hemen, bigarrenean intentsitatea da menpeko aldagaia, tentsioa finkatu dezakegu hemen, edo hemen eskuz sartu, eta erresistentzia aldatzean, ikusten dugu intentsitatearekin zer gertatzen den. Edo erresistentzia geldi uztean, tentsioa aldatuta, ikusten dugu intentsitatearen evoluzioa. Berdin, galdera pare bat, problema bat, eta galderak eta problemak ebaztean, ideia da grafikara bueltatzea eta konprobatzea eman dituzten erantzunak. Azkenekoa berdin-berdin. Erresistentzia da menpeko aldagaia, tentsioa eta intentsitatea aldatu dezakegu, eta hoi egiten dugun heinean erresistentzia nola aldatzen den ikusi. Eta hemen kuestioak eta problema. Hau laguntzen da errepasu horri batekin. Errepasu horrian daude liburuan dauden galdera berdinak, ja hemen erantzunda, ongi erantzunda edukitzeko eta gogoratzeko, eta gero, bueno, behin liburuarekin landuta eta ideiak pixka bat barneratuta, errepasu problemak, ja ordenagailuri gabe egiteko. Dena den, ideia da OHM legea azaltzea, magnitudeak poliki-poliki azaltzea, eta gero liburua landu. Aurten ezin izan dut hori egin, zeren elektrizitate gaia lehendik emanda geneukan, eta hau landu dut bakarrik errekuperaketara jun behar ziren ikasleekin. Eta izan da pixka bat korrika. Orduan, haiek aurrean izatean grafikak ikusten zituzten gauzak, ikusten zuten evoluzioa, baino barneratzeko denbora ez dute izan. Hala ere, ikuste dut poliki-poliki ematen bada balioko duela. Gero, beste aukera errazago izango zen hiru magnitudeak irristagailu moduan erakustea.